Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Kaixo eta ongi etorriak magazinera bertze egun batez, gaur otsailaren 3. eguna dugu, hortzirala, orain asteburua dator pixkat gozatzera, atzo Iruñetik hemen giro egon zen, ez bakarrik mezan, baita ere kalean juepintxoa eta eskaleraren 2. egun hori zelako, otsailaren 2, bakizu San Ferminen ospakizunak. Guk gaurkoan bertze kontuekin egonen gara hemen, platoan, magazinean izan ere Fernando Barrena EH Bilduko eurodiputatua izanen dugu hemen, zertaz eta Kolonbiaz solasean, bera Kolonbian egon zen, duela egun pare bat, bertako alderdi baten kongresuan, kasu honetan Komunes alderdiaren 3. asanbladan egon zen, ikusten zein den han ematen ari diren eztabaida politikoa eta baita ere orokorrean Kolonbiaren egoera sozial politikoa zein den. Guzti horretaz solasteko aukera izan den dugu, gaur internazionalistagoak jarriko gara hain zuzen ere Fernandorekin. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko dukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1478an Johannes Gutenberg karaktere higikorretako inprimakietaren asmatzailea hil zen. 1783an Espainiak Ameriketako Estatu Batuen independentzia onartu zuen. 1958an berriz, aliatuek 3.000 tona bomba bota zituzten Berlineko populazio zibilaren gainera. Eta 1979ko otsailaren 3an, Palestinako Kongresuak Yasser Arafat aukeratu zuen Palestinaren askapenerako erakundearen buru izateko. Hasteko, lerroburuak. Nafarroan 388 langabe gehiago daude urtarrian. Osasun bideako medikuen 7% greba egin du. Osasungintzako langileak grebara joko dute otsailaren 15an sindikatuen deia jarraituz. Nafarroko enplegu zerbitzuak errelebo kontratua sustatu du irabazi asmorik gabeko enpresa eta erakundei zuzendutako diru laguntza lerro berri batekin. Maineru eremu mistoan sartzeari atea itxi dio PSNek eta kalean horren salaketa izan da. Maskarillak osasun zentroetan, egoitzetan eta farmazietan bakarrik erabiliko dira hilaren 8tik aintzinera. Flamasats Nafarroan ezarriko da, Agoitzen kokatuko den lantegi berri batean 25 milioi euro baino gehiagoko hasierako inbertsioarekin. Nafarroko Kirolaren Institutuak 9,9 milioi euro inbertitu zituen 2022an kirol instalazioak eraberritzeko. A15 autobidea itxita egonen da asteburuan. Kondestableren jauregian ikusgai dago Amienseko San Ferminen historia beste ikuspegi batetik kontatzen duen argazki erakusketa. Inauteriak antolatzeko bilera egingo da gaur Donezteben arratsaldeko 8:00. Aste honetako agenda. Hortziralean, Marikaroa jaialdiaren barrenean, Boierekin solasaldia, tertulia konboieraz izanen dugu, Garazi San Martin, Safikak eta Ana Jakaren eskutik. Arratsaldeko 7:30 Zizur Nagusiko anfiteatroan. Eta hortziralearekin akitzeko, Nasker taldearen kontzertua Atarrabiako kulturretxean 8:00, 3 herrik antolatua. Igandean aukeratzea bada oraina, piezaka eraikitzen dugu, erakusketa horren bisita gidatua Araitz Urbeltzen eskutik Nafarroko Museoan goizeko 12:30. Orkestra Lurtarra aurrentzako filma eskainiko dute Zizur Nagusiko kulturretxean atxaldeko 6:00,
Eta kontu kontari txontxongiloak eta musika ikuskizuna La Enana Naranjaren eskutik Berriozarko entzunaretoan atxaldeko 6etan. Baita ere Kondestable jauregiko patioan arratsaldeko 7etan Ketariatik mundura nano pastorala. Eta lehendakari gaia antzezlana Txalo Produkzionesen eskutik Atarrabiako kulturretxean atxaldeko 7:30, sarrera 5 euro. Ea zer dagoen egunkarien azaletan hortziral honetan. Diario de Notiziasen kasuan, lerroburu nagusian, Flamasatzek 40 milioi euro inbertituko ditu eta 178 lanpostu baino gehiago sortuko ditu. Clipper pizgailu enpresak Siemens Gamesaren instalazio zaharretan irekiko du egoitza. 2024ko urtarrilan ekoizten hastea aurre ikusten da. Mikel Irujo sailburuak lurralde kohesiorako operazioaren garrantzia azpimarratu du. Bertze izenburu batean, Osasunaren eta Medikuen Sindikatuaren arteko negoziazioak geldirik daude oraindik gaurko bileraren zain. Grebaren jarraipena 6,7ra jaitsi da bigarren egunean 153 profesionalek lagunduta. Argazkien berriz, Jagoba Arrasate eta Martin Monreal ageri dira atzo Taxoarren instalazioetan. Izenburuan, Arrasatek beste maila bat igo du. Bihar Martin gaindituko du eta 182 partidurekin bigarren entrenatzailea izango da Osasunaren ranking historikoan. Lerroburu gehiagotan testigantza bat esan zuen hil egingo zaitut eta burdinazko makila batekin eman zidan buruan. Azagran emakume bat hiltzen saiatzeagatik epaiketa hasi da. Bertze berri batean, Gabonetako kanpainaren amaierak 2400 lanpostu suntxitu ditu, eta azkenik Navarra Sumak eta PSNek eremu ez euskaldunean jarraitzea inposatu diote Maineruri. Diario de Navarran berriz, diruaren prezioaren igoera berriak 80.000 hipoteka garestituko ditu Nafarroan. Europako Banku Zentralak interestasa 3% igo du eta igoera berriak iragarri ditu. Argazkian berriz, hainbat sindikatutako ordezkariak eta izenburuan bertze greba bat osasungintzan. Otsailaren 15erako 5 sindikatuk lanuztera deitu dute medikuen grebaren erdian. Berri gehiagotan, bai da bai legeak Nafarroan murriztu duen bigarren zigorra. Eta Gregorio Luri filosofoaren hitzak ere jarri dituzte. Nafarroak ez du petrolio putzurik, baina bai kalitateari lotutako marka bat. Gara egunkarian lerroburuan, Auzitegi Gorenaren arabera, torturak ez diren frogatu eta Sorzabalen zigorra baliozkotzen dute. Espainiako Auzitegi Gorenak entzungor egin die torturaren prebentziorako Europako batzordearen eta AIren txostenei, eta aitzakiatzat hartu du tratu txarrak judizialki berresten direnean soilik daudela balioa. Argazkien berriz, Osasun zentro bateko pasillo bat ageri da eta izenburuan gehiengo sindikalaren grebara joango da Osasunbidea konponbide orokor baten alde. Osasunaren eta Nafarroko Medikuen Sindikatuaren arteko elkarrizketa enkistatu egin da grebaren hasieran eta horren ostean. Berri gehiagotan berriz, Lakuak dio lezetxikin kaltetutako eremua ez dela babestutakoa. Eta Europako Banku Zentralak 0,5 puntu igo ditu tasak eta beste igoera bat aurre ikusi du martxorako gainera. Azkenik, nola irudikatu mundu berriak katastrofistak izan gabe, Eli Pagolaren erreportaia. Berria egunkarian ere bai Maineruren kontua lerroburuan. Argazkian Euskararen defentsarako sareak protesta egin zueneko argazkia parlamentu aurrean atzo Iruñan. Eta izenburuan eremu mistorako atea itxi diote Maineruri. Navarra Sumak eta PSNek bat egin dute Nafarroako parlamentuko bozketan, udalerriak eremu ez euskaldunean segi dezan. Gero Abaik eta EH Bilduk alderdi sozialistaren jarrera kritikatu dute, udalak osoko bilkuran eskatutakoa ez errespetatzeagatik. Bertze argazki batean, berrian, zenbait pertsona kontzentrazio batean. Eta izenburuan, ekintza zuzenen defentsa. Iazko uztailean A63 autobidea blokeatzeagatik ameka bakegile epaitu dituzte Baionan. Eginikoa justifikatu dute guztiek epaiaren aitzinean. Eta berri gehiagotan, biztanleko 8,8 tona CO2 isurtzen da Euskal Herrian, munduan halako bi, gaindegiak 2022ko adierazle galeria nagusia txostenean erran duenez.
Demografia, ekonomia, gizartea eta ingurua jorratu dituzte txosten horretan. Eta Euskal Herria Irratian, Zaloa Basabe Iruñeko berdintasun teknikariaren hitzak berri nagusian. LGTBI erasoei erantzun egokia emateko tresna da kasuen erregistroa. 29 eraso LGTBI fobiko erregistratu ditu Arrotuko behatokiak azken urtean. Atzo aurkeztu zuten 2021-22 txostena. Baita ere, apelazio batzordeak Barsaren helegitea atzera botata osasunak gaur ezagutuko du kopako arerioa. Eta azkenik, Maineru, bandera erraldoia edota Labriteko zaldainaren inguruko kopla berriak adituko ditugu Agate Deunaren bezperan. Asteburuko eguraldia. Gaur hortziralean eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Giroa eguzkitsua izanen da iparraldean, noizbehinka behodei batzuk ager daitezkeen arren, batez ere egunaren lehenengo partean eta kostaldean. Egun sentian lanbroa eta lainoa sortuko dira. Egunaren hasieran eta amaieran hotza eginen du, barnealdeko hainbat tokitan izotza. Temperatura maksimoetan aldaketa handirik ez. Bihar larunbatean giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu, baina iparraldean aurreko egunetan baino behodei gehiago agertuko dira. Batez ere kostaldean eta arratsaldean. Gauean hodeiak ugarituz joanen dira kantauri isurialde osoan eta ez da baztertzen eguna amaieran euri langar pixka bat egitea. Temperaturak berdintsu jarraituko du eta goizean goiz izotza eginen du barnealdean. Egunaren bigarren partean haizea iparraldetik finkatuko da. Igandean hodei ugari izanen ditugu ipar isurialdean eta ez da baztertzen goizean euri langarra egitea noizean behin, baina oso gutxi eginen du. Hegoaldean aurreko egunetan baino hodei gehiago ikusiko da, baina tarteka eguzkitsu egonen da. Ipar-ekialdeko aldeko haizea indartu eginen da eta ziertzoa ere bai Ebro ibarrean. Temperatura maksimoak apur bat jaitsi eginen dira, aldiz minimoak igo. Izotza leku gutxiagotan eginen du eta txikiagoa izanen da. Badirudi, ezkerrarentzat behintzat berri onak datozela Kolonbiatik, ez bakarrik Kolonbiatik, Amerika Latinotik orokorrean badirudi ziklo politiko berri bat hasi dela, hori argituko digute gaurkoan ere, izan ere bertze urte batez, bertan egon da Fernando Barrena, EH Bilduko ordezkaria Europarlamentuan, hemen egon da behin baino gehiagotan, eta gaurkoan ere bai, plazer handiz berarekin solastuko gara. Arratsaldeon, Fernando. Arratsaldeon. Egon ziren, Komunesen 3. asanbladan, galdetuko izut, lehenik eta behin hortik, Komunes, zer da alderdi politiko? Komunes alderdi politikoa da bake prozesuaren ondorioz sortu den alderdi politiko berri bat, biltzen duena bake prozesura arte FARC izeneko gerrillari taldea zeneko jende guztia, ez? Orduan hor borroka armatua bukatu egin zen, bake akordio bat lortu egin zuten, eta akordio horien baitan, FARCen baitan zeuden pertsonak pasatu dira desmobilizaziora, eta horietako askok eta askok osatu egin dute alderdi politiko bat lehiatzen dena Kolonbiako bizimodu politikoan. Ordezkatuta daude Kolonbiako parlamentuan, kongresuan eta senatuan, eta momentu honetan sostengua ematen diote Gustavo Petrok buru duen pakto historikoaren gobernuari. Nolabait ere, hor barnean, koalizio horren barnean, alderdi garrantzitsua dira, indarra duten alderdia? Bai, Komunes alderdi bezala ez dago pakto historikoaren barruan. Pakto historikoa da, esan dezagun, Frente Amplio moduko antolakunde bat, non dauden ezkerreko alderdi batzuk, alderdi progresistak, Kolombia Humana, esate baterako, edo Polo Demokratikoa, eta inkluso alderdi liberalaren sostengua jaso egin du ere pakto historikoa. Buruak dakizuen bezala Gustavo Petro dira, oraingo Kolonbiako presidentea, eta Francia Márquez presidente ordea. Komunesek bake akordioaren edukien arabera, zegoen olako adostasun bat horretarako ere,
ziurtatu dute eserleku kuota bat kongresuan, eta talde horrek, komunesen taldeak, sostengua ematen dio, sostengu parlamentarioa ematen dio Gustavo Petrori. Izan ere, pakto historikoaren gobernu berriak bere planteamenduen baitan garrantzia handia ematen diolako bake akordioaren edukien implementazioari, Dukeren gobernuan erabat geldirik egon dena, eta komunesek jakina lehenengo plano batean jartzen du akordioei eta bakearen sendotzeari dagokion guztia. Pentsatzen dut, pixket hobe ezagutzeko alderdi hau, Kolonbian bertan eskuineko sektoreetatik nahiko kriminalizatuko den alderdietako bat izanen dela, bakizu beti ez, gerrillarekin, terrorismoarekin egingo dire loturak pentsatzen dut ezta. Hori da, bai, azkeneko gobernua Dukek, zuzendutako gobernu bat zen, eskuinekoa, eta nolabait ordezkatu egiten zuen Kolonbian deitzen den uribismoaren, kultur politikoa. Uribe, ere, Kolonbiako presidentea izandakoa, eta modu guztiz saiatu zena zapuzten inongo bake akordiorik Kolonbian, beraren ikuspegitik, berak ordezkatzen du sektore soziala, ez zuzen sektore oligarkikoa, ongizate maila ikaragarri batean bizi den jendea, privilegio duen jendeak, ez duelako inondik ere apostu bakearen alde, eta uribismoa zen horren zentrogunean zegoena, ez? Beraz, horrela izan da, ez bakarrik komunes lotura zuzena daukana lehen FARC zenarekin, baizik eta pakto historikoak ezkerreko eta eremu progresistan kokatzen direnen bilgune hori ordezkatzen duenak jasan egin du sektore horietatik guztietatik kriminalizazio izugarria, baina bitxia bada ere, horiek horren kriminalizatuta dauden horiek guztiek lortu egin dute gobernura iristea eta bake prozesuari sostengua eta orain garapen iraunkor eta solido bat ematea, ez? Eta hain zuzen, eskuineko sektore hauek dira, uribismo zaharraren inguruan kokatzen diren sektore hauek dira, bakearen garapenari traba egin nahi diotenak. Fernando, asamblea horretan egon zara, hirugarren asamblea honetan, zer da eta zergatik dago EH Bilduko ordezkari bat bertan? Bai, batzarra da alderdiaren hirugarren batzarra, izan zuten batzarreratzailea aspaldian, bertan ere egon ginen, aspaldian bigarren kongresu bat ere egin zuten, eta hirugarren kongresu honetan hirugarren kongresua iristen da oso momentu politiko garrantzitsuan, bainatzeko hauteskundeen ondorioz, Kolonbian gobernu berri bat dago, gobernu berri bat egoteak ez du esan nahi dena konponduta dagoenik, baizik eta aukera berri bat ireki egiten dela ezkerreko planteamenduetatik eta bakearekiko konpromesu tinkoa daukan proposamen batetik bake akordioak eta bere edukiek aurrera egitea, eta beraz, bakea modu egonkor batez kokatzea Kolonbiako errealitate politikoan, ez? Eta beraz, komunesek alderdi bezala helburua daukate, ireki duten, edo egin duten kongresu prozedura hortan, eztabaidatzea zein izan behar den beraien papera testuinguru politiko berrian, ez? Esan bezala, aukera berriak irekitzen dira, bake akordioa onartu zenetik 7 urte pasatu direlako dagoeneko, baina munduko beste leku askotan gertatu egiten den bezala, gauza bat da bake akordio bat adostea, bai? Eta gero beste gauza bat oso diferentea da akordio horren implementazioa, benetako borroka implementazioan dago. Eta Kolonbiakoan akordatutakoaren oso portzentai eskasa bete egin da, akordioak barne biltzen dituen neurri soziopolitiko eta ekonomikoei begiratzen baldin badiegu, edo eta garai batean gerrillari zirenen gizarte erreinkorporazioari dagokionen ere hutsune ikaragarriak daude. Eta, badaude hor instituzio batzuk, oraindik ere oso kezkatuta daudenak implementazio horrekin. Badago Nazio Batuen
misio iraunkor bat bake akordioaren implementaziorako, hainbat herritako enbaxadek ere babesten dute zeregin hori, eta Komunes alderdia FARC zenaren ondare politiko hori guztia biltzen duela alderdia izanik oso interes handia dauka, argi dago, akordioaren garapena errealitatea izan dadien. Azken finean, Kolonbian gatazka politiko ikaragarria zegoen, oinarrituta zegoena injustizia sozialeko gai askotan, gai horiek bake akordioak kontemplatu egiten ditu, baino egin ziren, adostu ziren neurriak ez dira martxan jarri, eta beraz momentu honetan hor eragile diren guztiek neurtu behar dute egoera politiko honetan zein izan behar den beraien aportazioa bake akordioaren implementazioa lortzeari begira, eta bake akordioak bilatzen zituen helburu soziopolitiko eta ekonomikoak bete daitezen, hori baita azkeneko helburua, Kolonbia herri bezala kokatzea bestelako egoera aurreratuago batean. Ez ezagun ahaztu, Kolonbia oso herri aberatsa dela, oso estatu zabala da, begiratzen baldin badiogu mapari ikusiko dugu Kolonbia ez dela tontakeri bat, bere edadurari eta bere ahalmen ekonomiko eta sozialei begira, eta beraz, momentu politikoak garrantzi handia dauka, eta Petro eta Frantziaren gobernuak erronka itzela daukate aurretik. Zegit Komunesen asamblea horretan zerbait ondorioren bat atera zen, bideo horri bat diseinatu zen? Bai, asentatu egin ziren, zeintzuk izan beharko lirateken alderdiaren akzio politikoaren oinarriak, ez? Ni izugarri harritu nindun onerako ikustea Komunesek bake akordioaren garapenarekin daukan konpromisu tinkoa. Lehen esaten izun bezala, ez da ahaztu behar, adibidez bake akordioan badaudela aspektu batzuk adostu egin zirenak eta besteak beste eragiten dietenak oraindik ere mendietan, gune berezietan bizi diren gerrillarien gizarte bergizarteratzeari, ez? Aspektu horiek ez dira inondik ere bete eta oraindik ere badaude milaka pertsona ezin direnak bueltatu beraien jaioterrietara edo beraien etxeetara, hain zuzen eraso paramilitar ikaragarriak burutzen ari direlako, eta oraindik ere pertsona horiei guztiei ez zaizkielako eskaini bitarteko ekonomikoak, lanaldetikoak eta barrekoak bergizarteratze hori egin ahal izateko, ez? Segurtasun, Fernando, nik ulertzeko testu inguru horretan harritu zizun Komunesek hala ere izatea aldako. Hala ere, bai, begira, 300 eta 360 inguru dira bake akordioaren sinaketatik ona hil egin dituzten Komunes alderdiko kideak. 300 kide baino gehiago, Kolonbiako gune ezberdinetan, esaten izun bezala, oraindik ere, erakunde paramilitarrek indar handia daukatelako Kolonbiako hainbat gunetan, ez? Eta, nik uste dut, horrek erakusten duela, determinazio handia dagoela Komunesen baitan biltzen den jendearen aldetik, horren guztiaren gainetik, eta bergizarteratze hori oraindik ere blokeatuta egotearen gainetik, bakearen alde apustu egiteko eta bide berriak bilatzeko, ez? Ez da ahaztu behar, jende hau guztia mendian bizitzera gelditu behar izan den kanpamenduetan, bizitzera gelditu behar izan denez, beraiek modua bilatu behar izan dutela bizitzeko eta euren egunerokoari segurtasun minimo bat emateko, ez? Beharrezkoak diren etxe bizitza kontuak, edota elikadurak, edo hezkuntza, hor familia osoak bizi direlako eta bar, eta oraingo honetan ez, baina orain hilabete batzuk aukera izan genuen ere bisitatzeko honelako gune bat, eta ikaragarria da ikustea nola
mendiaren erdian horrelako komunitateak oraindik ere ari diren bizitzen, kanpamenduetan, euren burua antolatzen eta alduten bezala bitartekoak ateratzen bizirauteko, azken finean, aurreko gobernuak ez zuelako inongo ahaleginik egin bake prozesuaren ondorioz egin behar zen kontu bat, eta zen gune horien mantenua beharrezkoak diren gauza guztien aldetik bizirauteko, esaten dizun bezala etxe egintza dela, edo jatekoak, edo hezkuntza, edo beste gauza batzuk. Azken helburua da gune horiek desagertaraztea eta posibilitatzea jende hori guztia bergizarteratu egiten dela eta bueltatzen dela bere etxetara, beren familiak dauden lekuetara. Eta, orain egoera berriarekin, Gustavo Petrok eta Frantzia Márquezek adierazi egin dute hori bake prozesuaren akordio horiek betetzea lehentasun bat dela. Eta beraz, ikusiko dugu, behintzat oraingo honetan borondate politikoa eta tresnak hori egiteko badaude. Lehen erraten genuena, zergatik dago hala ere EH Bilduko ordezkari bat, kasu honetan Fernando Barrena, han, komunez, nolabait ere EH Bilduren alderria nahia, halako zerbait modu horretan ulertzen aldugu? Bai, EH Bilduk Kolonbiako egoera jarraitu egin du oso gertutik, azken finean hor garatzen ari zelako bake prozesu bat, eta esan genezake guk iraganean asko ikasi egin dugula bake prozesuak burutu egin diren munduko beste toki batzutatik, ez? Garai batean asko ikasi genen Irlandan, nola garatu zen bake prozesua, edo Hego Afrikan bertan, eta errealitate desberdinak izanik ere beti ateratzen dira irakaspen handiak. Badago irakaspen mota bat transmititu egiten dena, eta oso baliagarria dena akats berdinak ez errepikatzeko askotan, eta ongi egin diren gauzak oso kontutan hartzeko, ez? Eta bereziki Irlandatik eta Hego Afrikatik gauza asko ikasi genuen hemengo bake prozesuari begira, ez? Gure prozesuaren ondoren, Kolonbiakoa etorri zen, ordenu kronologikoan, eta Kolonbiako lagunek eskatu ziguten pixka bat komunikazio bat mantentzea, hartu eman batzuk izatea, beraiek ere ikusteko hemen gauzak nola egin diren, onerako eta txarrerako, ere toki guztietan bezala, eta beraiek ere esaten digute askotan gauza asko ikasi egin dutela hemen gauzak nola egin diren, eta esaten dizun bezala, ez bakarrik gaizki egin denari begira, baizik eta baita ere ongi egin denari begira, ez? Eta hor egon da, esango nuke, ezagutza transmisio bat. Zagit hor botatzen alko zen nolako gakoren bat, zer uste duzu adibidez egin dela ongi eta adibidez Kolonbian kasu honetan hartzen aldutena, zer egin da gaizki eta Kolonbian nolabait ere kontuan hartu behar dutena ez egiteko? Prozesu desberdinak izan dira, ez? Euskal Herrian azken finean ziklo politiko berria abiatu egin zelako parte baten, alde bakarreko erabaki baten ondorioz, ez? Eta beraz horrek ezaugarritu egin du oraindik ere egiten ari den guztia. Kolonbian ez, Kolonbian badago alde biko akordio bat, gobernua eta Farken eta beste erakunde batzuen artean, ez? Eta hor badago ondorioz akordio bat, bake akordio bat, eta beraz orain gatazka zertan datza, akordio horren implementazioa modu egokian egiten den ala ez, ez? Beraz, nik esango nuke beraiek baloratzen dutela izugarri hemen Euskal Herrian adibidez, ezker independentistak gatazkaren kudeatzearen ondorioz lortu duen eragiletza politikoa, ez? Badaukala kapazitatea politikoki eragiteko, bai instituzioetan, zein kalean bere planteamenduen aldeko borroka batean jarraitu ahal izateko, ez? Nolabait ere horrek ematen die konfiantza bat pentsatzeko gaizu, agian apostu politiko horrek izaten aldu zentzua. Hori da, bai, hori da. Nik uste dut bereek baloratzen dutela bide politikoak, bide berriak, ateak irekitzen aldituela beraiek ere bai bilatzen duten aldaketa politikorako, ez? Eta, neurri batean, onera ere begiratzen dutela ikusten ari direlako, hemen ezker independentista kapaza izan dela ziklo politiko berrian,
alternatiba politiko sendo bat bezala bere herriari eskaintzeko, ez? Eta beraiek segurazki hori faltan daukate, ez? Beraiek garai batean Farken garaian bazeukaten ahalmen militarrean oso potentea zen erakunde bat, baina zer gertatu egin da? Urteak eta urteak eman dituztela mendietan, oihanetan eta hirietan eta herrietan eragiletza zuzenik izan gabe eta ekimen politikorako gaitasuna galdu egin zuten modu nabarmenez, ez? Eta beraz, nik uste dut hori beraiek faltan dutela. Beraien jendearen bergizarteratzea gakoa den momentu honetan, nik uste dut aurkitu dutela gizarte bat ohituta zegoena politika egiten beraien iritzi politikoa kontutan hartu gabe, ez zeudelako eguneroko errealitate politiko hortan, zeudelako pixka bat ez? Eta beraz, komunesek orain hortan izugarrizko erronka dauka, Kolonbiako gizartearentzat baliagarria izango den ezkerreko planteamendu erakargarri eta eraldatzaile bat erakusteko eta eskaintzeko orduan, ez? Eta alderantziz, Fernando, zer duzu handik har dezakegula, segitzu Gonzalo orain egun batzuetan, zer ekarri dezakegu handik honat, kasu honetan Kolonbiako prozesu honetan? Nik esango nuke asko daukagula ikasteko beraiek egin duten hausnarketa politikotik, ez? Kolonbia da estatu bat beti egon dena Hego Ameriketan historikoki eman diren aldaketa ziklo guztietatik kanpora. Estatu bakarra da edo bakarrenetakoa, orain buruzari naiz, ez duena inoiz ezagutu orain arte ezkerreko gobernu bat, ez? Eta nik uste dut han oso hausnarketa interesgarria egin zen, eta hainbat kultura politiko ezberdinetatik zetorren hainbat jendek, egin zuen planteamendu bat esan zuen, hemen indarrak batu egin behar dira, azken finean Kolonbia sartu nahi baldin badugu ere, lehen aipatzen zenuen, ez? Amerika Latinoko aldaketa ziklo berri horretan. Eta egin behar da esfortzu bat, proiektu politiko bat partekatzeko, eta importantzia gehiago ematen batzen gaituen guztiari dauzkagun diferentziei baino, ez? Hortik sortu egin zen paktu historikoa posible egin zuen hausnarketa hori, ez? Eta hausnarketa arrakastatsua izan da. Azkeneko hauteskundeetan, lehenengo eta bigarren bueltan, Petrok irabazi egin zituelako hauteskundeak, eta momentu honetan badaukatelako gobernu bat, esan bezala, gobernu batek ez du dena konpontzen, evidentea den bezala, baina aukera itzela ematen du gauzak aldatzen hasi ahal izateko, ez? Eta hemen Euskal Herrian nik ere esango nuke hortik asko ikasi dezakegula, ez? Dinamika horretatik guztitik. Euskal Herria Bildu bere baitan ere bada horrelako hausnarketa bat, ez? Ezkerreko soberanismoan kokatzen diren ikuspegi ezberdinen elkartze bat, fronte zabal bat, botere alternatiba izateko, eta nik uste dut Kolonbiako esperientzitik edaten jarraitzeak on egin lezaiokela Euskal Herria Bilduri filosofia horretan sakontzeko eta gero eta sektore sozial zabalagoetara iritsi ahal izateko. Gero, seguraski ere aldaketa material, konkretuak eta sakonak egitea zaila da, zeren badakigu nolabait ere botere politikoa gobernua izatea ez da boterea izatea, ez, bakarrik horren zati bat, erraten zenena horri bideak erekitzen dio, baina behintzat bai balio izan duena, kasu honetan ezkerreko nolabait ere desirentzat, izan da, ari dola mai gaineratzen diskurso bat, batez ere Petrok, ikaragarri, ez dakit, indartsua, ez, eta sendoa, ikusi dugu, gaiur klimatikoetan, eta bertzelako gaiurretan, ostara, nolabait ere, inolaz ere,
kortapisarik gabe erraten dena, ez? Gauzak garbi erraten, kasu honetan, batez ere kapitalismoaren kontra, eta aldaketa klimatikoa ere bai erdigunean jartzen, ezakit, ez? Nahiko, kontuan hartzeko liderra Petro kasu honetan. Bai, esango nuke baietz. Begira, nik askotan esaten dut García Linera, Boliviako lehendakari ordea izan zanak, badoka esaldi bat oso nadana, eta berak esaten du askotan, gobernura iristea erreza dela. Zailena dela boterera iristea, eta boterera bakarrik jendearekin iristen dela, ez? Nik esango nuke momentu honetan, hilabete batzuk baino ez daramatza Petro eta Frantziaren gobernuak, baino esango nuke han susmatzen den giroagatik eta gobernu hau jendearekin iritsi egin dela Kolonbiara. Eta beraz, hilabete bakar batzuk aldaketa esanguratsuak eskatzea nik uste dut nahiko irreala dela, baino bai asentatzen ari direla oinarri sendo batzuk etorkizunean aldaketa esanguratsuak eman ahal izateko. Esan bezala, Petroren gobernuak oso diskurtso interesgarria dauka, erabateko bakeaz hitz egiten dute, ez? Nolabait esaten orain arteko akordioak lehenengo ez direla implementatu eta bigarrenik ez direla nahikoak, oraindik ere ELN eta beste talde armatu batzuek jarraitzen dutelako armak eskutan, eta talde txikiagoak izan, eta izugarrizko garrantzia dauka horren guztiaren konponketa, benetako aldaketa esanguratsuak eman ahal izateko. Eta gero baita ere nik uste dut oso esanguratsua dela Frantzia Márquezen figura, lehendakari orde bezala. Frantzia oso emakume erakargarria da proiektu edo produktu politiko bezala, ez? Emakumea da, arrazializatua, oso erraztasun handia dauka iristeko bera lehendakari orde egin duen Kolonbiako sektore behartsuenei eta popularrenei iristeko orduan. Langilea bera ere bai, ez? Okerrezpanago. Bai, bera gaztetan mehatz batean lan egiten zuen, eta gero ikasi egin zuen, eta lizentziatu egin zen, eta emakume bat benetan ezagutzen duena Kolonbiako baldintzarik okerrenetan bizi diren klaseen egoera, ez? Eta beraz oso konektatuta bertako errealitatearekin. Eta nik uste dut hor, pixkanaka badaudela beharrezkoak diren osagaiak, esan nahi dute, kredibilitatea, ausardia, eta beraz horrek behar duela pixkanaka lehen esan bezala sektore gehiago barne bildu pakto historikoaren proiektuaren inguruan, eta nik uste dut esperantza handiz esan daitekeela Kolonbia sartu egin dela norabide berri batean deituta dagoena bukatzera Kolonbia esplotatu egin duten eliteko klaseen maneju guztiekin. Ez ezaguna ahaztu, Kolonbian historikoki eliteak izan du direla Kolonbiako errekurso naturalen errekurso naturalak bere jan egin dituzte, estatu batuetatik oso gertu gobernatu egin den estatu bat izan da, oso paradigmatikoa Hego Ameriketan, drogen kontua zela eta gerrilen kontua zela eta izan du delako iaia estatu batuen protektorado bat, Kolonbia. Horrek, Hernando, akaso hemendik mendebalde honetatik, ez, Europatik pixketa, ez dakit, harritu edo atentzioa deitu digun diskurtsoa da, Petro entzutea drogaren kontua erdigunean jartzen. Bai, drogaren kontua erdigunean jarri egin behar da, hain zuzen, arrazoi ezberdinengatik. Lehenengo esaten izun bezala, drogen trafikoa izan du dela estatu batuen aitzakia Kolonbiaren gaineko kontrol politiko iaia zuzena eraman alizateko, eta politika horrek Uribe eta Duque eta hauen guztien onespena jaso egin du urtetan zehar, ez? Esaten izun, protektorado bat, ez dut uste esagerazio bat denik, esatea, Kolonbia estatu batuen protektorado bat izan denik urtetan, eta horrekin apurtzera datorrela Petro eta Frantziaren
gobernua. Baina agerikoa den bezala, drogen kontuak izugarrizko garrantzia dauka Kolonbiako egoeran, ez bakarrik kriminalitatearen kontrako borrokaren ikuspegitik, baizik eta hemen mendebaldeko Europa honetan, batzutan zaila egiten zaigulako ulertzea ere bai, kokainaren produkzioa oinarri daukan, landaketen fenomeno osoa, badaukalako ere zerikusia batetik hango iturekin, eta bigarrenik nekazariei dirua ateratzen alduten landaketa bakarrenetakoa delako, ez? Beraz, kriminalitatearen kontrako borroka oso ongi dago, evidentea den bezala. Hortik ateratzen da Europan eta Estatu Batuetan eta munduko leku askotan epidemia latza den drogaren fenomeno guztia, baina horrekin guztiarekin bukatzeko, hori borrokatzeko kontutan hartu behar izan da, nolako errealitate sozialean sortzen diren horrelako landaketak, eta oso presente eduki egin behar da nekazariei beraiei bizi modu duin bat eman egin behar zaiela azkenean beraien azkeneko errekurtsoa izan ez dadin kokaren landaketa. Kokaren landaketa helburu hauetarako. Baditu beste helburu batzuk egokiak direnak, medikuntzaren aldetikoak, ostoaren kontsumorako, eta bar, hor bakizu kulturalki oso ohikoa dela, eta ez dara kontsumo kaltegarri bat osasunarentzako, baina bai, eskaintza alternatiboak egin behar dira, eta ikuste dute Petrok hori guztia oso kontutan daukala. Fernando, galdetu nahi nizun, akitzeko ziklo politikoaren kontuaz, lehen aipatzen genuen, ez bakarrik Kolombia, baizik eta Latinoamerika, ziklo politiko berri batean, ez alden sartu, ezkerreko ziklo batean ez, ikusten badugu duela bort edo 8 urteko mapa politikoa eta oraikoa, erabat eskuinetik ezkerrera aldatu da. Aldiz, Europan, zubak izorretaz zerbait, ezagin momentu berdinean gauden, eta bada zeinak erraten duen, haizu, munduko ezkerraren nolabait ere ilusioak eta esperantzak Latinoamerikan daude. Berriro ere baietz esango nuke, nik uste dut ziklo desberdinetan gaudela, ez? Nabaria da, Hego Ameriketan, ezkerreko ziklo hori pixkanaka eratzen ari dela, zabaltzen ari dela, ez? Azkenekoa gehitzen olatu berri horri Lula izan du da Brasilen, eta hor, Petrorekin esan dugun bezala, gauza bera esan daiteke momentu honetan, ez? Erronka oso potentea dauka Lulak aurretik, bolsonarismoa oso indartsua delako eta oso sartuta dagoelako estatuaren egituretan. Baina behintzat, ireki egiten du, gobernure iristeak, ireki egiten du, gauzak egiten hasi ahal izateko, beharrezkoak diren tresnak eskurago edukitzea, hori horrela da. Eta nik esango nuke baita ere, hau Hego Ameriketan gertatzen ari dela, gehien bat, garai batean, oztopoak oztopo eta presioak presio, Venezuelak jakin izan zuelako horri guztiari aurre egiten eta eusten, ez? Eta horrek erraztu egin duela ere, beste herri batzuetan gauzak aldatzen hastea. Ziklo hori ez da inondik ere Europan daukagun esango nuke, ez? Zoritxarrez, momentu honetan, errepaso ematen baldin badiegu Europar herrietako ezker mugimenduei kaso gutxitan aurkitzen dugu osasun politiko deigarri bat, ez? Sendotasuna eta ezkerra ez dira batera doazen kontzeptua momentu honetan Europan, zoritxarrez, eta horri gehitu egin behar zaio, badagoela ere eskuin muturreko mugimenduen hazkunde bat, arrazoi ezberdinengatik, migrazio fenomenoak direla, tabar luze batzuk, eta abertzaletasun edo nazionalismo eskluyenteak ere bertan ere badaudelako, baina nik horri gehituko nioke ezkerraren erantzukizuna. Nik uste dut autokritikoak izan behar dugula,
eta Europako ezkerrak orokorrean ez duela jakin egunerokoan, langileen egunerokotasunean errotuta dauden beharrei erantzuna eman beharko lioken alternatiba real eta posible bat eskaintzen, ez? Ziurrenik ezkerrak oso diskurtso onak ditu eta oso azterketa onak egiten ditu, baina huts egiten du ideia horiek gizarteari komunikatzerakoan, eta baita ere huts egiten du etengabeko diferentzia bilaketa dinamikari, ezkerra oso lotuta dago estizioko prozesuekin, eta oso gutxitan ezkerreko ikuspegietatik edo aurrerakoitasunetik indarrak biltzearen aldeko prozesuekin. Eta nik uste dut hori jendeak orokorrean zigortu egiten duela, ez duelako konfidantzarik eskaintzen, ez? Etengabeko zatiketetan eta desberdintasunak azpimarratzen okupatuta dagoen ezker horrek ez du inongo nire ustez konfidantzarik ematen, eta beraz oso zaila egiten da inongo proiekturik transmititzea. Euskal Herrian zorionez nik uste dut hori gainditzen ari garela. Euskal Herria Bilduk adibidez behar horri erantzuten dio, ez? Azken finean, momentu jakin batean pentsatu egin zen importantea zela indarrak biltzea ezkerreko soberanismotik, alderdi batzuk hurbildu egin ziren, momentu honetan Euskal Herria Bildura hurbiltzen dira konfidantzari dagokionean eta inkluso bozkari dagokionean ere Euskal Herria Bildu osatu zuten alderdiekin zerikusirik ez daukaten pertsonak, eta hori oso seinale ona da, bilatu nahi den fronte zabal horren eraikuntzari begira, ez? Fronte zabal horrek azken finean erantzun egin behar diolako gizartearen interes orokorrari, eta interes hori izan dadila herri honetan gobernuan egongo denaren zentrogunean. Euskal Herriak beti izan du, segurazki ere begirada bat nik uste mirespenezkoa edo behintzat ikasteko borondatezkoa Latinoamerikara, badu zer ikusirik segurazki Euskal Herriko prozesu bereziekin, horrek ere bai, kasu honetan Bernardo Barrenak hain zuzen ere hango begiradak, onat ekartzen, badugu nik uste dut zer ikasi, batez ere erraten genuen analizionekin begiratzen duzu, gaur egun mapak, aski ezberdinak. Bernardo Barrena, EH Bilduko ordezkaria Europako Parlamentuan, hantxe Kolonbian egon dena, hango berriak ekartzen. Bernardo, mila esker handitz. Mila esker zuei. Ikus dezagun orain, Barañainen eta Iruñeko udalean ze berri ditugun. Barañaingo udalak azken urteotan tokiko edo bertako merkataritza lagundu eta sustatu du, eta Gabonetako merkataritza eta ostalaritza kanpainak jarri ditu martxan 2008 urteaz geroztik. Herriko ostalaritza eta merkataritza txikia eta ertainaren lehiakortasuna hobetzea eta bezeroen leialtasuna saritzea du xede modu erakargarri eta xumean, hau da Barañaineko udalak jarri duen iragarkia. Aurten ere bai, kanpaina hori aterako dute 2023an. Horrez gain, oraindik plaza hutsak gelditzen dira, aukerak ikastaroan Barañainen, hori dela eta animatzen zaituztegu, hau diote, izena ematera. Iruñean santuaren historia bertze ikuspegi batetik kontatzen duten Amienseko San Ferminen irudiak ikusgai Kondestable jauregian. San Ferminen aurkikuntza liburuaren argazki gehienak Ester Herrerak eginak dira. Horrez gain, Iruñeko udala eta farmazialarien elkargo ofiziala lankidetzan arituko dira, hiriko adinekoen eta kolektibo kalteberen osasuna sustatzeko. Bi erakundeek protokolo bat sinatu dute jarduerak batera garatzeko. Eta, horrez gain, abildua San Ferminak Iruña, San Ferminen profil ofiziala, sare sozialetan, TikTok sare sozialean estreinatuko da. Jaurtiketa hau, bat dator, Eskalerika delakoaren bigarren
mailarekin, izan ere, atzo arratsaldean ja falta menos dinamizazio jarduerekin ospatu zen. Hauxen dena gaurkoz magazinean, eta aste honetan ere izan duguna, asteburona pasatu gabe, eta astelehenean hemen izanen gaituzue beti bezala. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxebizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.